gizarte honek oraindik bizi duen gaixotasun larrietako bat da, zoritxarrez. Eta horrek eskatzen gaitu ardura politikoa ditugu nahi ozenki saldatzea. Eta gaur udalak aho batez gainera egin nahi izan duena, bai atzo plazaratu zuen deklarazioaren bitartez eta baita ere gaur egin dugun konzentrazio honen bitartez da hori, ez? Eraso guzti hauekin amaitu beharra dago eda, eta ozenki gainera konpromiso bat adierazten dugu horren adibidez, horrelako erasoekin amaitzea.